Kaixo, nahi naiz, Hernaniko monitore bat, eta gaurkoan joko bat dakarkizuet. Jokoa ondorengoa da. Ikusten dezuen moduan, hementxe errail bat montatuta dakagu kartoiarekin, pelotatxoak hor jarri ditugu, eta onera etortzen bazeate, hementxe ikusi dezakezute, zulo bat berdean, 5 puntu balio duna, arroxen beste bat 10 puntu balio duna, morez, 15 puntu balio duen bat, eta gorri granate honekin, 20 puntu balio duen bat. Hortaz, onera etorriko gera, pelotak hartuko ditugu, eta pelotak erraietikan arrastaka botako ditugu, eta zuloetan sartzen jungo gera, eta puntua kontatzen jungo gera. Bale, hantxe haukagu, lehenengoa, bost puntu. Beste bost puntu. Beste bost puntu. Ui, pasa egin naiz. Ez zerrez. Amar puntukoa, iru bostean eta bat amarrean. Bostekuan ere, lau bostekuan eta bat amarrekuan. Bi amarrekuan eta lau bostekuan, hortaz, lau bider bost, hogei, eta bi amarreko, berrogei. Animo eta mugitu etxean!